Euskaraldia bertan da. Saiatuko naiz nire ingurukoa euskarazko giroz betetzen, eta bai egia da, hemen daukagu baloi bat, eta hori dira, gaztetxoa dira etorkizuna, eta gaztetxoekin hitz egin behar dugu euskeraz, eta hor bai da erronka pertsonala. Seme alaba, alaba gaztea ditut, eta bai uste dut egin behar dugula alagin berezi bat, gazteak, nerabeak, hogeita gutxi urtikoekin pixkat euskera sartzen, gutxi entzuten zaio euskeraz egiten, eta badakite, eta gero deskubritu dut egitutenean posten direla ere bai, baina nolabait lotxa daukate edo, eta uste dut hori erronka polita dela. Aurten, ahal dugun guztietan, gazteei lehenengoz euskera zuzentzeko, jakin badakitelako. Gure momentu honetan, gure egoera nahiko ala moduzkoa izan da, ari gara prestatzen txosten bat, eta gure aportazio txikia badere, hori izango da, asmotan daukagu, baina batek daki dagoen ingurun maria honetan, zer izango den posible, baina asmoa dugu txosten bat, aportazio moduan euskaraldia barruan, baina ikusi behar nola egoera honen bilakaera. Horren arabera zentratu egin behar gara, baina ez dakik ondo. Baina hori da asmoa. Aportazio moduan, txosten bat, inguru honen ikuspuntu ezberdinetatik, bai biologi, bai enologi eta barren aldetik, aurkeztea. Baina, zalantza dugu, egoera honetan, posible izango dugun gabonetarako edo berandugo. Baina egiteko, asmoa nahiko irmo daukagu. Ni hau bizi. Eta ni Belarri Prest. Nola hartuko dudan parte? A principios, euskeraz hitz egiten ahalik eta gehien. Beste aldetik ere bai, animatzen Belarri Prestei eta jendeari parte hartzen bakoitza bere mailan. Eta gero kanpaina barruan antolatzen diren ekimen guztietan edo gehienetan parte hartuko dut. Hiritarra bezala, udaleko zinegotzi bezala, eta nire lanean ere bai, irakaskuntzan ere bai antolatzen diren ekimenetan.